Bazan behin, urruneko herrialde baten, Begoñazpi ikastolan ipuinen bidez, ahozko tradizioa ikusgai eta agerian jarri dugu. Ikasleek ipuinen entzun, osotu eta kontau egiten dabe. Historioa, hasiera eta amaiera, pertsonaiak, ahotsa eta honen goraberak, euskerazko ipuingintza eta transmisioa gaur egungo gizartean galtzen doa. Horregaitik, Eleketan programako ipuinak kontatzea bezalako tailerraren bidez, ikasleak euskal kultura eta tradizioan murgilduko dira, gure asaben ondasun oparoa bizi, sentidu eta gozatuz. Hainbat dira lantzen doguzan tailerrak, euskalkiak, antzinako lanbideak, betiko jolasak, ogia, mitologia, aratusteak, kantak, herri kirolak, sinesmenak edota sendabelarrak. Horrek guztiek ikasleei egun galduta dagozan gure kultura ondareko jakintza emongo deutxe. Labairu Fundazioak eskaintzen diusku ezan tailerrok Iruilekoan behin ikasle eta euskal kulturaren arteko emozio lotura eta batez be euskera eskaini eta irakatsiko deuskue. Euren emozioa konektatuko dabez euskal kulturagaz eta helburua noski bada prozesu horretan ikasleak euskal nortasun honen parte izatea eta horregaz batera inkluso euskeraren erabilera suspertzea. Tailer honetara maila bakoitza, lehen hezkuntzako lehenengo mailatik, bigarren hezkuntzako bigarren mailaraino, Iruilekoan behin joango da. Jarduera honeen bidez, Begoñazpi ikastolako ulermenerako irakaskuntzaren ereduagaz bat eginik, ikasleek gure kultura barneratu eta eureganatuko dabe. Ikastola leinu gerretako agertoki, gaztandegi, lantegi zein okindegi bilakatuko danez, ikasleek jarduera honek eginez, euren burua protagonistatzat hartuko dabe. Azkenean pentsatuta dagoanera horretan, gure duguna da ikasleak ohartzea, jabetzea, prozesu luze badala eta horretan murgiltzea. Horretan murgiltzen diran heinean, eurena dala sentituko da bebe. Baina Eleketan programa epe luzera aztertuko dugu, badao etorkizunik eta 11 maila eta 33 tailerrez osoturik dagoan prozesu honek helburu zehatza dau, euskal nortasuna sustatu eta sendotzea. Ala bazan, ala ez bazan, sartu daitela kalabazan, eta urten daiala Begoñazpi ikastolako plazan.